Arratsaldeon basauritarrak, gaixo! Gora basauri eta basauritarrak! Argi! Txiribiton, kusidadea iruditzen zaik, basauritarren eta telebistaz ikusten gaituztenen aurrean honela agurtzea, atza sudurrean sartuta... Agurtu, baboli, agurtu! Mokia? Itxoin apurtxo bat, lagundu egin behar diotetan, izan. Mukia, magixe. Eta orain zer, Txiribiton, orain zer. Mukitenis. Azkante, alenak. Ojo, Txiribiton, hori ez da kuriosidadea, Han gauza garrantzitsua faltatu zaio, Zaki bezer? Mukiak entzako beti, ibili beharra dago, sudur xapia ibili beharra dago, oso garrantzitsua daita, Mira, xe ondo iten duen, Begira xe ondo teratzen den. Txukun, Izkutatu zak, hori, mirri, mesedez. Bizkat, ikusten? Hola, segin beharra dago, sudur xapiz. Txiribiton, egia. Baina, nik uste, begira, argi jatzen da. Pina da, barrebusari berde kolorea ondo etorriko litzaiok, ez zaitu iruditzen? Ia, bizkat. Mirri, mesedez. Tira. Mirri eta Txiribiton, baina atzekin ez aldakizute beste ezer egiten. Atzekin, bai. Txiribiton, begira, atzekin nolako gozak politak egiten diren, Txiribiton, badi eta hiru. Mirri eta Txiribiton. Nik erakutsiko dizuet atzekin zer egin daiteke. Amaiz? Zer? Kantatu, noski, kantatu! Amaizu! Lehenengo txori, punta behatzori, beste guztien artean, txikerratuko hori. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bigarren txori, punta behatzori, beste guztien artean, nagiatuko hori. Behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Laugarren txori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Beste guztien artean, lodia dukori.
Aizue. Baina, zertan ari zarete hemen barrebusa eta guzti? Ba, begira, Basauriko lagurekin zera kantu goxo bat egitera. Etorri gera, ixiar, besterik ez? Baina, gurasoak eta aurrak denak zai dira, barrebusaren zai, ona iristeko, gurasodromoan. Txiriton, askar, martxan jarri, barrebusa, bizkor, pri, pra, pu, prrr, oixe. Zer? Ez alda martxan jartzen, txiribiton? Ondatu egindik. Potoloak ondatu egindik. Gasolina falta zaiola? Txiribiton, baina gure barrebusak ez du gasolina beharrik martxan jartzeko. Gure barrebusak zer behar ditu? Barreak, barre ugari behar du. Beraz, hasi zaitezte, barre egiten. Momentu bat. Segundo bat. Ixiar, lagunduko naxo. Bai, noski? Jari zaitez hemen ere onduan. Katarro handi xamarrekin abiletan, txuen, Meditatzeko. Hau nazkantea! Firri! Aizue, barri bizkoak ila horra, martxan jarriko da. Orain bai, martxan jarri da gure autobusa beraz, guazen aurreta gurasoen bila. Gero arte! Ikusi alduzue, zen askantekeriak egiten dizkiguten, ikusi. Baina, bazuek adi egon zaitezte, izan ere une bat bestera, hasiko baita gurasodromoa. Arratxaldean, kuadrilla! Aurreratu, lasai. Zer modu zaudete, ondo? Gerto. Bidai hona egin alduzue barrebusan barrena, kaletik barrena? Bai. Bueno, nortzu zareten eta nondik etorri zareten jakin nahi dugu baguk eta konta iguzu. Ni Maider naiz eta hau Joseba eta San Migueletik gatoz. San Miguel okerrez banago, Bertoko Basauriko auzo bada, ezta? Bai. Beno, badotore, okerrez banago aitak ere zerbait jakin nahiko du, nik badakizkitzuk esan duko kontuak, baina aitak ez, eta entzun ditzagun. Nire aitak 40 urte ditu eta Galdakon egiten du lan instituto batean euskara irakasten. Eta nahiko ona da irakaslea. Musika ere asko gustatzen zaio eta instrumento asko jotzen ditu, txirula, txistua, gitarra, pianoa eta ondo jotzen ditu. Egun batean, lagunekin eta goazenan hortik bideo grabatzen ditugu. Eta bideo bat ikusi genuen, eta nire aita holan ateratzen zenuan begira leku batera, eta guk barrezka esaten genuen neska bat begiratzen ari zela. Eta bertsoak gustatzen zaizkio, nahiko gustatzen zaizkio, baina ez da oso bertsolari ona. Aita, egia alda guzti hori zuri ari nahi zuri, egia alda. Gezurrik ez du esan behintzat? Gezurrik ez, bertxoetan orduan makal xamar, ez da? Bai, guztu bai, baina... Eta neska gaztei begira zer moduz? Disimul handiz egiten dudala uste izan dut. Bai, baina ikusi duzu hemen denak enteratzen direla, Bueno, itzazu zuen lekuak, gero galdera mordo egingo dizkitzuguta, eskarrik askotortzagatik. Badugu beste bikote bat hemen ere, eta hauen berri ere jakin nahi dugunez, nahi duzunean eneko konta iguzu. Nire ama Garbine, eta nik eneko. Basauritik etorri gara. Basauritik Bertoko azarete orduan, eta nik zure amari buruz kontutxo batzu badakizkit, baina Bertoko hemengo jendeak ez dituzte jakingo, zuk eta nik bai baino, eta entzun ditzagun. Ama 36 urte ditu, Bilbon egitetu lan, bizikleita ibiltzea asko gustatzen zaio, eta Basaurin ibiltzen da. Futbola asko gustatzen zaio, atletizalea da, eta jokalari guztiak gustatzen zaio. Atleti galtzen duenean,
pixka bat nerviosa jartzen da. Eta Atleti gola sartzen duenean, gol esaten du. Gol! Garbiñe, egi alda guzti hori. Bai. Orduan, kirolari aparta zaitugu, Bai. eta kirola izugarri gustatzen zaizu. Bai. Bueno, gaurkoan akaso kirol pixka bat inaziko dizugu, Bai. Prest? Bai. Baixari! Beno zen nerviok ditun txiki honek. Bueno, aurrez esan behar dizut berritxu xamarra dela, berak aurkakoa esaten badu ere. Nortzu zarete eta nondik zatozte. Ni irati naiz eta niratzeko aita, eta basauritik gatoz. Irati eta zu berritxu xamarra zara, ala ez zara. Bai. Dudik gabe gainera, Bueno, ikusi dezagun bideo politori. Nire aita 40 urte ditu, eta asko gustatzen zaio gauean ipuina kontatzea. Eta bere txikitako gauzak esaten ditu, eta gauzak graziosoak izaten dira. Joan zirenean hondartzara, zeuzkaten boltsa bat txirlez beteta, kendu zion gizon batek teraman zuen. Eta aurkitu zutenean gizon hori esan zioten, hori irea da, kenduko dizugu, baina gizona oso indartsua zen eta zion, gezurtiak! Joan ziren amaren gana eta esan zuten, ama, ni nahi dut, kendu digu boltsa txirlarena gizona handi batek. Horren joango gara gure Asto Juan Cruzeri ekartxera ona. Eta ekarri zuten eta irten zenean gizona esan zion aitak, nire aitak esan zion ostikada bat jotzeko, baina zion eman ostikadarik, koske egin zion ipurdian. Eta grabatzea asko gustatzen zaio batez ere barrebusa. Beno, nik ez dakit egia edo gezurra da, baina berano azuleko kapitolo bat ematen zuen horrek, Egia alda guzti hori. Bueno, gauza batzuk asmatuta, baina, bueno, erdiak egia, erdiak ez. Beno, baizu zuen lekuetara, eta erne, izan ere, astera baikoaz, eta txikiak zutitu, imunoak abestu behar ditugu eta, ia, musika mesedez. Ai, Joseba, hause da nire kezka, astoak nori egin ote zion kozka. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Atletikan utxekin urduri, baina orain garbinek lasaia dirudi. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Musikari aparta da Joseba, eta bertxotan saiatzen omen da gainera. Pozik etorri da guraso romora, pozik etorri da guraso romora. Himnoak abesturik, aizue, zuei zinea gustatzen altzaizue? Bai? Ia zenbat pertsonai ezagutzen dituzuen. Nola egiten du Supermanek? Oso ondo, Oso ondo. Eta nolakoa da Tartzanen oihua? Bueno, ez dakit Tartzan edo gorilak dirudizuen, baina dotore gontzarete. Gaurko gurasodromoa zine pertsonaiekin hasi dugun, ez? Jarrai dezagun holaxe. Bada zine pertsonaia bihurtu zen komikietako xaguxar edo vampiro antzeko pertsonaia maltzur bat. Izena, Batman, Biman ala Pokemon da. Batman. Batman da, bai horixe. Eman argitxari irati. Nola zuen izena Sylvester Stallone aktoreak antzesten zuen gerrilari indartsu, zoro eta bakartiak? Koiak, Rambo, ala Mambo. Koiak. Edaz, koiak beste bat zen, nola, burusoil bat. Hau, Mambo. Rambo zen. Mambo ni dauket burun. Rambo zen. Bueno, nire nastu naiz Garbine. Erdi, hau.
Ezagutzen alduzu zuek doinu hau? Beno, emozionatu gabe, ia malkoak botaz hasi diretan. Titanic filmearen doinu ezaguna da hau. Nortzen filma honetan mutil protagonista? Joseba Paolaza, Leonardo DiCaprio, ala Leonardo da Vinci. Leonardo DiCaprio. Ziur? Bai, ez ziur. Bai. Ez dakipa, Beste pertsonaia hau ahatea da. Txikia, aldarte txarrekoa, beti dago haserre. Marinel jantzia darama gehienetan soinean. Nola du izena? Donald? Ronald? Ala Mirri? Donald. Donald? Bai. Donald zen, bai! Ara. Mirri, atozuna. Nik zu aipatu egin zaitut, baina ez zaitu deitu. Mirri. Mirri, tos. Zu, Donald ezara. Alda hemendik. Bueno, Joseba ederto. Eta nola deitzen da? Badakizue Mirrik ez duela neskalagunik, ez da? Baina Donaldek badu, neskalaguna edo antzerako zerbait, ez dakit laguna emazte edo zer den. Nola du honek izena? Donalda, Luisi, ala Daisy? Daisy. Daisy. Donald eta Daisy dira marrazkietako ahateetan famatuenak, baina bada txerritxo bat, haiek bezain ezaguna, bere lagunek gure errege esaten diotena. Nor da? Juan Carlos, Txup, ala Porki. Barkatu, txerritxo esan duzu? Bai, txerritxoa. Porki da, bai. Aukera gehiago ere bazeuden, baina zuzena hori zen. Ondoren bakoitzari abesti baten hasera jarriko dizuet eta nola jarraitzen duen asmatu beharko duzue. Eta abestietan laguntzeko hementxe dugu prest, Aitor Furundarena, alias Furunda. Kaixo. Bueno, nahi duzunean lehendabiziko kanta, Aitor. Uxo xuria errazu, nura joaiten ziren zu, Espainiako bortiak oro, elurrez beteak dituzu. Nola jarraitzen du? Gure ostatu. Nola jarraitzen du kanta honek? Hotelean lo egingo duzu, gure etxean baduzu, ala guri bosta xola zaigu. Gure etxean baduzu. Gure etxean... Zuzena! Ia, entzun dezagun bestea! Egun baten kanuto, kalera joan zan, karrua zapalduta. Negarrez hasi zan etxera joan zan ala, kagan la letxe esan zuen. Bota aukera bat. Akaso asmatuko duzu. Negarrez hasi zan etxera joan zan ala, kagan la letxe esan zuen. Ligarrez joan etxera. Ez, etxera joan zan zen, bigarren aukera. Hirugarren kanta entzun dezagun ba, alias Furunda. Mendizaleak aurrera, guazen mendik gailurrera. Ederez konkistatzera, mendigoian gozatzera, ala euskaldunak esnatzera. Euskaldunak esnatzera. Euskaldunak esnatzera, bai hoxe! Eta amaitzeko zuen trebetasuna frogan jarriko dugu.
Horretarako, altxa zaitezte mesedez gurasoak. Horretarako, ezagutzen alduzue Guillem Tell, zuek? Ezagutzen alduzue, Bueno, zuek lasai, zeguk sagarra jarriko dizuegu bai buru gaina, baina ez dizuegu ez gezirik, ez patarik, ez deus botako. Beraz, jartzaitezte mesedez hor, hartu itzazue mai gainean dituzuen sagarrak, eta 5 metro egin beharko dituzue, sagarra buru gainean jarririk, eta erori gabe noski. Hori lortzen baduzue, puntu bat gehiago izango duzue. Lortuko ez bazenute, lehen bezala. Beraz, nahi duzuenean eta furundak musika pixka bat jotzen duenean, bueno, musu gero, bai? Musika pixka bat jotzen duenean, hasi zaitezte, bai. Zer horri. Epa! Dondere! Txala, handi bat! Puntua baduzu! Haupa, Garbine! Espezial! Eta zer horri Joseba azkena. Epa! Txala, handi bat merezi dute! Beraz, hemen argitxoei puntu bat gehiago baduzu eta gerturatu zaitezte, mesedez. Orain puntuen irakurketa egin behar dugu, eta berdinkaketa dagoenez Joseba eta Joseban artean biok atero, kaixo txiribiton, hainbeste movimentu eta gero, eta ni hemen hitzegin da hitzegin, bai hoxe. Bueno, Joseba, zuk atera barko zu, Garbina zuk ez, izan ere berdinketa bi Joseben artean dugu, has zaitez zer horri Joseba, atera azazu gure barret txotxetako bat. Ui, motxa marra atera duzu, eta iazuk, Joseba. Beno, luzea, ziria benetan, eta horrek esan nahi du gaurkoan badugula irabazle bat, hiperguraso bat, eta Joseba hause dugu iratiren aita, beraz, supergurasoak denak bazarete ere, zuzaitugu gaurkoan irabazle, eta horren adierazgarri, etorriko zaizkigu, txirri, mir eta txiribiton sariekin. Kokone. Txirrik eta mirrik emango dizu superguraso txartela oroigarria kompaktoa. Eta txiribitonek emango dio Josebari hiperguraso txartela oroigarria, kompaktoa. Eta urgai bain asteburu dotore bat pasatzeko aukera eroskiren eskutik. Mila esker guzti etorri zaretelako, zoriontsu izan zaiteztela. Eta baita gure lagunei ere eskerrik asko laguntzagatik. Aio! Azkenean aparkatu dugu gure barrebusa eta hemen gaude zozketari abiera emateko. Bai, baina gaur sosketa egiteko, badakizue, sosketatuko ditugu, mi bizikleta, ez da, badakizue? Baina gaur sosketa egiteko, nire sistema erabiliko dugu. Ire sistema? Mirriren sistema. Eta, ze sistema da hori, Mirri? Ze sistema duk hori? Zuek ezagutzen aldu zuen Mirriren sistema, zozketatzeko? Zuen, sistema, baina, erra, ona, egokia, zehatza, demokratikoa, katxikabekoa, entretenitua. Bai, hori dena, Mirri? Eta gainera, tradiziozkoa. Bai. Nolakoa da, erakutsi? Erakutsiko dizuet, Isabela, Manuela, Catalina, Tente Bulente, Tipi-Tipiton, Martin Zapaton, Kaskabela, Trompeta, Laukilikon, Mirri egokitu zaio bizikleta. Mirri, orain, esplikatu diguk meserez, ze abantaila dituen nire sistema horrek? Badakizue, sistema honek ze abantaila duen? Ez, beti, neuk irabazten dudala! Neuk irabazten dudala, tira, eragile gurpila hoiei, atorrante, tira, bizkor! Hemen, zein da? Sei. Zezen baki dugu, 300 da 6, 3, 1,
6, 316. Ea berri, Bai. eragin berriro. Ea ba, Bi gurpilak. Nolako indarra du, da? 0, lau, bat. Berrogeita bat. Lau, bat. 0, lau, bat. Ea nortu diren irabazleak. Torri, irabazleak. Ea, hemen dugu irabazletako bat. Ea, mutiko, jarri aurrera begira. Zein dugu hau? Berrogeita bat, eta 216, non dugu? Berrogeita bat, Ea. Nor dugu mutiko hau? Nola duzu izena? Mikel. Mikel nongoa da? Basaurikoa. Basaurikoa. Basauriko A. Ezta? Eta bizikletarik baduzu? Bai, ala ez? Baina pentsatuta dago rueda. Aze txolloa! Pintxatuta daukanez, bizikleta berria! Zorionak, Mikel! Hartu bizikleta! Torri! Gainen jarri. Eta, jarri aurrera begira. Bai, 3 bat 6 edo 2 bat 6? 3 bat 6. Ondo zegoen, 3 bat 6. Eta, aurra nundako? Ez dago aurra, txikia da, oso txikia da aurra? Ez, haundia da? Eta zergatik ez da etorri? Aurra ez zergatik ez da etorri, haundiegia delako. Bera amari emango diogu? Bai, tira bat, hori eta zorionak. Yepa! Segi. Bizikleta! Aizue eta hasi gara dagoeneko gutunak jasotzen. Honoko hauek, ikusten dituzuen hauek esate baterako. Badakizue, ikusle guztien artean ere zozketa berezia egin ohi dugula. Eta zuek, eroskiren eskutik Euro Disneyra joan nahi baduzue, honako hau egin behar duzue. Barrebusari edo bertan esku hartzen duten personaiei buruzko marrazkiak, olerkiak, bertsoak, txisteak edo bururatzen zaizuen edozein gauza bidali helbide honetara. Euskal Telebista, 9 postakutxa 20080 Donostia. Beraz ba, anima zaitezte, zuen eta eskutitz eta lanen zain gaude eta. Eta orain, galderatxo bat egingo nizuek hemen zareten guztioi. Entzun ondo, zein da gure artean mutu eta hitz egiten ez duena? Nola? Txiribiton da, ara da. Baina txiribiton ez da munduan bakarra mutu eta hitz egiten ez duena. Gaur hitz egiten ez duten bi artista handi ditugu zuen aurrean. Kutxo eta Jai!
Ale. Nina, Nina, la, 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 la.
dira, nik eskaintzen ditut. Modu honean, argumean kraka, txakurraren txaka, dena naiztuta, goxo, goxo deno, Mirribitón, zurreria! Urrezko egingo gaitu, txiribitón. Mirrita txiribiton. Ze gustora dastatuko nituzken nik txurrotxo batzuk. Bai? Bai, hori xe. Mil esker, txiribiton. Txiribitón. Hau dotorezia, Mirrita txiribiton. Txurrak eta txokolatea. Dotorezia baita zerbitzen ere. Aizue. Mil esker, Mirrita txiribiton. Xerregatik, txiri. Txiribiton, azte usaina duen honek, ez? Mirri hau kiratza, hau... Bota gure ematen ditonek. Listo. Zebizte, jokos kanpo barbatuko intuala. Ez da oraindik arazorik guk garbituko ez dugunik. Mirri eta txiribiton, hau trampa da. Usain gozo hau ez da txurroarena, baizik eta ambientadorearena. Mirri eta txiribiton, eta hau trampa da. Eta nik, egi esan txurro hauegatik enuke sentimorik ere pagatuko. Sentimorik ere nuke pagatuko. Nazka. Bai, txiribiton? Ona xaudek? Pixero bat. Agatxaldeon. Agatxaldeon onon. Hola, ahora lorreu zain, edera daukazuena hemen. Kafesnetxe bat jarriko didazu emezera? Ez. Hemen kafesnarik ez. Hemen txurroak eta txokolatea, lodi-lodia. Ea ipurdi hori pixka bat azten zaizun. Zer du ba nire ipurdiak? Zure ipurdiak zer duen espageti bat ematen duela, hori ez da ez ipurdi eta ez ez. Jarri. Eta nire Petit Lulu? Balduzue berarentzako lekurik? Petit Lulu, bai, lasai, ekerri. Geu seundiko dugu Petit Lulu. Txiribiton, saltxitxak egiteko erabiliko dugu. Bada! Nire txakurra ez da saltxitxa, nire txakurra dalmata da. Amai, berri da, orduan saltxitxa lata. Dalmata, saltxitxa lata. Razón? Bai. L'addition, s'il vous plaît? Kontua, bai, 1000 peseta. 1000 peseta! 1000 peseta. Ulala! Honek ere balio du zerbait, akrobazia baita. 1000 peseta. Nahikoa. Eskarrik asko. Zei iruditzen, ederra, Baina zer da, hau! Honek muki marroi handi bat besterik ez dirudi? Ba, txiribiton igustatzen zaio. Ekarri nire txakurra banoa mendik korrika batean. Txakurra, txiribiton, non da mademoisellen txakurra? Baina nire txakurra saltxitxa eginda, baina nire Petit Lulu, baina hiltzaileak, polizia, hiltzaileak, hauei, etarrik, hiltzaileak. Zer moz da saltxitxa, txiribiton? Bai, igual da.
Txiribiton, urrez Kaixo, bengo baitu. gaztia, kaixo, txokolate txobat emango alzeridateke mesio. Bai, erge, aitona, jarri zaite zebe. Mila esker. Bede alaxe, mila esker. zerbituko dizugu. Opa. Ergi, Iopa, zeri, gure txokolatea eta txurroak hartuta, Bai. konkorra hau bede alak enduko zaizu. Mila esker. Zuzei, jarriko zera. Ea. Itxuen pizkatzeri, non? Disimulatu inberra dago. Begira nolako zaion baduten gure txurroak. Aizue, gaztiak, usai gozonek badirudi. Nahikoa. Badirudi usai gozonek euliak erakartzen dituela, ez da? Euliak? Bai. Non daude euliak? Esan dituzu, ara esan duzu hau ikuste. Begira, gazte. Begira. Plosh! Eskerrekoa. Txiribiton, babalore. Zergatik eman didak oraintxe kokotekori. Bai, ike eman didak. Ez zian baitona xarorrek emango, Ike eman didak. Baina, no xartu daitona hori. Zuek ikusaldu zue. Ike zein du? Ordaindu gabe gainera? Nork eman dik kokotekoa? Aitonak seguru? Aizue, Mirri eta Txiribiton, ez zarete aitona biurri baten bilabiliko. Bai, badak ere induen. Ze? Geure txokolate eta txurroa jan, eta gero euli baten aitzakian, ordaindu gabe, korreka hiese intziu. Bai. Begira, aitona horrekin topo egin dut, eta ez dakizuela zer eskatu didan. Agian ez zuen diruik izango eta kutsazainera joango zen. Seguro, esan dik. Txirri, to, milakoa eta ordaindu mirriri eta txiribitone. Milakoa, horixe. Milakoa. Mila. Ez aldizuelo txik ematen hemen jendea engainatzen ibiltzea, alpro jalenak, 1000 bai, baina 1000 bizkarreko emango dizkizu. Eta nik hoiekin nire arazoa konpontzen ditudan bitartean, aizue, zuekin gure lagun haundi bat, zuen aurrean orain azalduko da, Txan Magoa.
Eskerrik asko, Basauri. Agur, hurrengo arte. Aizue, saio polita egin duela Txanek, gustatu zaizue Txanek egin duen saioa? Eskerrik asko. Baina orain, lagundu inbiar nau, izugarrizko arazoa dudalako, Lagundu? Bai. Bota. Txam, badakik ze arazo dudan? Ez. Ba, begira, nik egia esango izuet, Basauriko neska guztiak, nirekin zaudek seko enamoratuta. Nirekin maite minduta, estarritzekoa. Baina, nik aukeratzen jakinez, eta gainera, iztietola aurkitzen bat ola esateko. Hau da nire guztu betekoa. Berez guztokoriko hendik ez dezula bilatu? Batez, orduan aire magia erabiltzen baia lortzen dugun, nireren tamainako egokia, puntxu handago. Beno, laguntxo, lagunduko aldi hau. Bai, adi, mirri, lasai. Istante batian, agertuko da, zeure ametxetako, Andre Gaia! Ondo? Guazen prestatzea. Mirri, nire eskerretan, mesedez. Bai, denok bat, bi, hiru zenbatuz, ondoren Euskal Herriko hitz magikoak eta ikusiko dezute. Prest? Bai, nik nola irribarrez. Oida, begiak itxi. Begiak itxita. Oida, prest, aurrera. Bat, bi, hiru, artxila, mortzila. Hop, ara, iriki begiak eta... Begi bat edo bi begiak? Bi begi batera eta... Bagitero. Zer uditzen? Nola xoet? Hau presizio ez da nire tipo, Mirri, beti... Honek ematen dut txiribitonen arreba bizkia, Beti, hogeita arteko haundia, pentsatu nesken kontutan baita ere, haundia nahi gozula, hemen dakau tamainako emakumea. Ez, txan, magoa bai, baina nire guztua esmatzen esabilo jo. Ea. Berriro ingo jau? Bai, berriro! Harik eta berbera, bat biru eta hitz magikoa. Ea. Begiak itxi mesedez. Bai. Aurrera! Bat, bi eta hiru. Begi hartxila, mortzila! Begiak irikin mesedez. Oso seguro ikiberot deitudan, Bai, irikiko alditut. Bai, ja. Ara? Honek aldiz txirriren arreba bizkia. Arreba bizkia ematen du txirriren. Jontxo, berdezuna mirari bada, orduan San Antonio deitu eo. Beno lagunak, agur, hurrengo arte. Aizue, hau da magia miserablea Txanek egin didana, aizue. Baina, nirri diotenez, Urkiolako San Antoniok regaia bilatzeko funtzionatzen mendu, Amain? Bai? Ba, nirekin ez daki, ez da zaila izango Txanek baino beto funtzionatzea ez da. Eta badakik zer egin behar den? Zer egin behar zaio San Antonio? Kantatu, motel, kantatu! Orduan, abestu ez hau. Aita San Antonio, Urkiolakua. Aita San Antonio, Urkiolakua. Askoren bilotzeko sartu debotua. Ai, askoren bilotzeko sartu debotua. San Antonio gana Urkiolan gora, sasoioneko neskak mutil eskatzera, neska mutil zaleak erromerillara, politxala itxusia hori ez errepara. Aita San Antonio Urkiolakua, aita San Antonio Urkiolakua, askoren bilotzeko sartu debotua, ai, askoren bilotzeko sartu debotua.
eta gainean ura iskanbila, urteko atxoan obiluan bila, sakristauak esan du genioz beteta, santuak emango jo fedea dueta. Aita San Antonio urkiolakua, Aita San Antonio urkiolakua, askoren bilotzeko sartu devotua, askoren bilotzeko sartu devotua. Zuen artean asko zazneska ederragoa daude bi haue baino, Ez daukak dudarik. Mirri, lasai egon, hemen zetorrek eta ire azukre koxkorra. Amai, San Antoniok entzun aldit, bai. Entzun dizu bai noski, San Antoniok. Hemen dut zuretzako azukre koxkorra. Bera lagunok, guk gaurkoz alde egin behar dugu hemendik, baina datorren astean gaur 8, hemen izango gara berriz ere, Basaurin zuentzako eta hemen diren guztientzako. Ongi izan zaitezte ordura bitartean, eta aio! Hemen utzita gure adiskideak, hemen haurtxo eta gurasoak, hemen barre algara eta irriak, barre usartu